Eta neskak eta mutilek batera egoten zinen kolegioan edo? Internak ez. Esternuak etorten ziren kolegiora, umetan da 14 urtera arte egoten ziren, bai, ostan ziren neska bakarrik. Interna neska bakarrik. Bai. Eta eguneroko dinamikea zein izeten zen kolegioan, uniformea okiten zenuen? Bai, uniformea okitzen genduen, altzeote mesatara, oiekein, bakotxa beran oie etxeban, 10 urte ukinarren, etzinen aben etxen, baina etzen aben oiein, da gero mesatara, handik armuzu jaten, da gero eskola klasik egutxe gendu zen, bakoiz guztize, da gero teize orduten ekuten ginen jaten, errekreo ordu erdi ikutxe gendu, da gero ez dabe eskolatara. Da gero, estudioko olako saloi handi bat ekutxe gendu, han estudio, bakotxa beran lekuen, da bueno, da gabeko 10 behatzi txerdek 10etan, hogera.